landu dugun lana lurraren mugimendua da. Eta kontatu egingo dizuet. Lurra gure etxea. Lurra berezia da eguzki sisteman. Planeta urdina da. Eguzkiaren inguruko biran lurrak bi eratako mugimenduak egiten ditu. Errotazioa eta translazioa. Errotazioa. Lurra bere ardartzaren inguruan bira egiten du. 24 orduko iraupena du mugimendu honek. Translazioa. Lurra eguzkiaren inguruan ere mugitzen du. Mugimendu hori translazioa deitzen zaio eta urtaroak eragiten ditu. Zenbakia. Lurrak 365 egun eta 6 ordu eta 9 minutu behar ditu bira hori egiteko. Hau da, urtebete. Martitza. Eguzkitik hasita 4. planeta da. Lurra baino txikiagoa da. Egunak luzatzeagoak dira. 4 urtaro dauzka ere, uda, udazkena, negua eta udaberria. Martitzari ere planeta gorria deitzen diote. Bere azala gorria delako. Daude sumendiak, mendiak, ibai lehor, basamortu eta itsas polarrak. Lurra azala hautsez estalita dago eta haizean. Dagoenean pasaia asko aldatzen da. Hegoaldean kraterrak daude eta iparraldean lauago da. Erromatar mitologiako Marte gerra jainkoaren izen ezarri zitzaion. Artizarra, eguzkitik 2. planeta da. Horia, marroia, gorria eta laranja da. Harrizko eta burnizko nukleo urtutaz osatuta dago. Artizarra planetarik beroena da. Ez dago bizirik eta ez da du ilargirik. Venus izena erromatar mitologiko Venus jainkosagandik datorkio. Artizarrako mendi altuena Maxwell mendia da eta Everest baino 2 kilometro altuagoa da. Batzuetan lurra eta artizarra nahiko antzekoak dira. Artizarra planeta orbitarik biribelena dauka eta 108.000 milioi kilometroko diametroa du. Neptuno eguzki sistemako 8. planeta da. Neptuno urdina da. Neptunoko barruko zatia urez eta
argiz egina dago eta kanpoko aldea bapora dauka. Planeta hotza da. Ez dago bizirik. 11 ilargi ditu. Bere izena itsasoetako jainkoa Erromatan Neptuno jarri zioten. Jupiter eguzki sistemaren 5. planeta da. Sistemako planetarik handiena da. Diametroz Lurra baina 11 aldiz handiagoa da. Gazezko planeta da. Hidrogenoz eta helioz osatuta dago. Jupiter izena Erromatar jainkoagatik datorkio. Jupiter distiratsua da. Bira bat emateko 10 ordu behar ditu. Jupiter 76 satelite ditu. Urano 7. planeta da. Urano planeta urdina da. Urano gasez eginda dago. Urano planeta hotza da. Ez dago bizirik. Uranok 5 ilargi dauzka. Urano jainkoagatik datorkio izena. Uranok inguruan ditun hodei urdin berdexkak dira. Uranok 11 eraztun ditu. Merkurio eguzki sistemako lehenengo planeta da. Bere kolorea gris eta marroia da. Gasez eta kraterez beteta dago. Merkuriora egunez erreta dago eta gauez izoztua. 2. planeta txikiena da. Merkurion ez dago bizirik, oso toxikoa delako. Ilargiaren antzeko itxura dauka. Merkuriora hurbilduten espaziontzi bakarra Mariner 10 izan da. Erromatar mitologiako Merkurio jainkoarengandik izan zuen bere izena. Pluton 9. planeta da. Bere kolorea laranja da. Pluton harriz eta gelaz eginda dago. Pluton hotza da. Plutonen ez dago bizia. Plutonek ilargi bat dauka eta bere izena Karonte da. Eta planeta nano da. Astronomo amerikar batek aurkitu zuen. 2006ko abuztuaren 24an nazioarteko astronomia elkartean eginiko bileran planetaren definiziotik at utzi eta planeta nano izendatu zuten. Lurra 3. planeta da. Lurraren kolorea urdina da eta horregatik planeta urdina deitzen diote. Lurra burdina, oxigenoa, silizioak, magnesioa, nikela, azufrea, titanioa eta bestelakoaz eginda dago. Lurra planeta beroa da. Lurra bizia duen planeta bakarra da eta ilargi bat dauka. Satelite natural bat du ilargia. Lurra eman bat bezalakoa da. Lurra bere ardatzari eta eguzkiari birak ematen
dizkio. Sistemaren 5. satelite handiena eta Lurraren satelite bakarra da. Honen inguruan biraka dabilena. Orbita eliptikoa du. Ilargia lau modu desberdinetan ikus dezaket. Ilgora, ilbera, ilberria eta ilbetea izena dute. Lehen alditik laugarren era 27 egun 7 ordu eta 43 minutu eta 11,47 segundu pasa behar dira. Hau da hilabete bat. Eguzkia. Bere kolorea horia, laranja eta gorria nahastutak dira. Sua eta gasez eginda dago. Beroa da. Ez dago bizitza. Ez du ilargirik. Eguzkia eguzki sistemaren erdian dago izar hori ertaina da. Eguzki sekuentzia nagusiko izar bat da. Batez besteko izarra baino pixkat bat handiagoa eta baino beroagoa baina erraldoi urdina baino askoz txikiagoa. Eguzkiak argia eta beroa ematen digu. Eguzkiak 10.000 milioi urteko bizialdia du eta duela 5 milioi urte sortu zen. Saturno 6. planeta da. Bere koloreak marroia, txuria eta granatea dira. Eguzki sistemakoa 2. planeta handiagoa da. Lurrarekin konparatu Saturno ia 740 aldiz handiagoa da. Saturno 6 eraztun dauka. Eraztun ikusgarriak izotzez eta harrizkozkorrez osatuta dago. Saturno egunak 10 ordu eta 39 minutu ditu eta eguzkiaren inguruan buelta osatzeko 39 urte eta erdi behar ditu.